Taldeak antolatu duen hitzaldi ziklo honetara eta hitzaldi ziklo honen lehenengo hitzaldira. Dakizuenez, hitzaldi ziklo honen izenburua abertzaleak da eta bertan Euskal Abertzaletasunari buruzko 5 figura emblematiko ezagutarazi nahi ditugu. Euskal Abertzaletasunari buruzko gogoeta taldea izanik, garrantzia handia ematen diogu naziointza taldean heziketa politikoari, eta horren bestez, Euskal nazionalismoaren historian lorratz sakona utzi duten 5 pertsonaia referentzialak publiko orokorrari aurkeztea bururatu zitzaigun. Abertzaletasunaren eremuan eragin handiko figurak dira gure zikloan aurkeztuko ditugunak, oso zaila baita gaur egungo Euskal nazionalismo ulertzea haien ekarpenak aintzakotzat hartu gabe. Zikloa 5 hitzalditan banatuko da, eta gaurtik hasita hilero hitzaldi bat izango dugu. Azkena datorren apirilekoa izanik. Zikloan Aita Manuel Larramendi, Sabin Arana, Eli Gallastegi Gudari, Telesfor Montzon eta Txillarbegiren figurak jorratuko ditugu, aditu batzuen bitartez. Euskal Abertzaletasunaren historia, zoritxarrez, oso ez ezaguna da gure gizarteko sektore zabal batentzat, eta baita beren burua abertzaletzat dutenentzat ere. Urte luzeetan debekatu eta eskutatu egin zaizkigu eragin handiko abertzalen biografiak, haien ekarpenak eta haien lan ideologikoa, eta debeku hori gainditu dugunean ez gara gai izan figura horiei merezi duten aitorpena eta ezagutza emateko. Izan bedi ziklo hau gure historia garaikidearen ezinbesteko erreferentzia intelektual eta politikoak ezagutzeko aukera. Eta ziklo hasteko Manuel Larramendi Josu lagunaren lana ezagutuko dugu Edurne Alegriaren eskutik. Naiz eta abertzaletasun modernoren sorrera denok dakizuenez 19. mendearen bukaeran kokatu, historialari askok Manuel Larramendi aurre abertzaletzat jotzen dute. Alegia, Euskal Abertzaletasunaren aitzindaritzat jotzen dute. Izan ere, Sabin Arana jaio baino 100 urte lehenago, Larramendik Euskal Foruen defentsa irmoa ez ezik, haratago joan zen, eta Euskal Errepublika baten sorrera ere proposatu zuen, 7 lurralde historikoz osatua Espainiatik eta Frantziatik kanpo. Horretaz gain, Euskararen defentsa sutsua ere egin zuen, eta Euskaldunon harrotasun linguistikoa aldarrikatu zuen, hain zuzen, garai hartako joera nagusia Euskaldunak mespretxatzea eta gutxiestea zenean. Eta Larramendiri buruz hitz egiteko aditu bat ekarri dugu gaur, Edurne Alegria Jerdi. Edurne getariarra da, naiz eta aspalditik Ipar Euskal Herrian bizi, eta naziogintza taldeko kidea da. Edurne Alegria, linguistika orokorrean lizentziaduna da, Parisko Unibertsitatean, eta baita itzulpengintzan ere Ginebrako Unibertsitatean. Euskal ikasketen diplomaduna da, Bordeleko Unibertsitatean ere, hain zuzen, Aita Larramendiri buruzko tesina batekin. Beraz, oso ondo ezagutzen du Edurnek gure gaurko personaia. Eiseiko Euskal itzultzaile, zuzentzaile eta interpreten elkarteko zuzendaritza batzorleko idazkaria izan da Edurne 2 urtez, eta urte luzeetan Udako Euskal Unibertsitateko Ipar Euskal Herriko idazkaria ere. Hainbat liburu itzuli ditu, batez ere euskaratik frantsesera, besteak beste, Jose Antonio Artze, Patri Urkizu, Kirmen Uribe eta Anuntxi Arana.
Eskerrik asko, Edurne, gaur gurekin egoteagatik eta zurea da hitza. Eskerrik asko, torri zaten izuten hori. Orain bai, eskerrik asko, torri zaten den hori, iluntzea. Eta, Manuel Larramendi izan da, nire pertsonai oso kutxuna, zeren berari buruz lan bat egin nuen, batez ere bere gramatika aztertuz, eta hor aukera izan nuen bere personalidadia, bere bizitza, bere ezagutzeko. Eta benetan liluratu nindun hasiera-hasieratik. Beraz, gaurko hitzaldia 3 zatitan sartu dut. Orduan, lehendabizi hitzingo dizuet Larramendiren biografia labur bat eta bere izaera. Interesantia da jakitea ze pertsonalitate, ze nortasuna zeukan. Bigarren partean, aipatuko dut euskararen egoera 18. mendean geografikoki nola zeon banatuta, nun hitz egiten zen euskara. Eta hirugarren partea mamitsuena izango da, zuzen Manuel Larramendi abertzaletasunaren aintzindari. Orduan, hasiko gara bere biografiarekin. Manuel Larramendi 1680ko abenduaren 25ean jaio zen Andoaingo Leizot bailaran dagoen Garagorri baserri jauregian. Domingo Garagorri eta Manuela Larramendiren semea zen. Naiz eta garai hartan nahiko ohikoa izan amaren deitura eramatea, badirudi Manuelen kasuan erabaki hori amaren heriotza mutikoak 11 urte zituela eta aitaren ezkontza berrian oinarritzen dela erabaki hori. Mutil koskorretan Hernaniko eskolara joan zen eta ordurako Larramendi deitzen zuten. Abizen horrekin sartuko zen gerora Jesusen lagundia, ez ezik baita ere Euskal Herriko historian ere bai. Bilboko jesuiten ikastetxean egin zituen ikasketak. Eta Jesusen lagundian sartu zen 1707an 17 urte zituelarik. Urte haietan gazte laino eta apal gisa azaltzen zaigu. Naiz eta ordurako talentu eta adimen zantzuak nabariak izan arengan. 3 etapatan laburbil dezakegu bere bizitza. Lehen etapa Salamankakoa deituko dugu, filosofia eta teologia ikasketak egin eta gero, Gaztela herrian, 1715ean hasi eta 1730 arte, iraun zuen bere helduaroko lehen etapa, hots Salamankako aldia. Irakasle sasoi horretan hasi zen nolabait agertzen harengan euskal zaletasuna. Etapa horretan azalduko zituen hizlari bikain eta irakasle apartaren doainak, hainbat idazki eta predikuen bitartez. Bizialdi horretan idatziko zuen de la antigüedad y universalidad del vascuence en España eta publikatuko zuen argira eraman den lehen euskal gramatika, hain zuzen El imposible vencido, arte de la lengua vascongada, 1729an. Bigarren etapa berehala ordea Andoindarraren karrera unibertsitarioa etenda geratu zen 1730an. Felipe Bosgarrenak, orduko Espainiako erregeak, bere izeko zen Neoburgoko Marianaren aitorle izendatu zuenean. Mariana Baionan bizi zen eta konfinatuta bizi zen Baionan eta bertara joan zen bizitzera Larramendi. Hemen azaltzen da Baionan gaur egun gelditzen da gazteluaren ondakinak gelditzen diran Marraken, Baionako urteeran da hau. Gaztelu hau Marianak eraike arazizun eta hor pasazitun 3 urte Larramendik
erreginaren aitorle gisa. Mila zazpiehun eta hogeita hamairu arte, beraz, iraungo zuen bigarren etapa honetan, Larramendik gertutik ezagutu zituen Espainiako kortearen bizimolde eta azpikeriak. Behartuta egon baitzen erregina eta bien izena ona zikindu nahi zutenen aurka jotzera. Gertaera mingarri honek hainbeste kolpatu zuen, ezen bere kargutik askatzeko eskatu baitzion erreginari eta Loiolako santutegirako erretiro baimena eskatu zion Erromako aita santuari. Momentu horretan 54 urte besterik ez zuen. Pasadizo hau erabakarria izango zen Larramendiren bizitzan. Orduan amaitu baitzen gizon honen zona handiko ibilbide prestigiotsua. Eta aldi berean azaltzen zaigu Gipuzkoako esploratzaile nekaezina eta euskararen ikertzaile sutsua. Hirugarren etapa beraz Loiolako etapa izango da, eta bertan 33 urte bizi izan zen hil arte. Urte horienak guztiak zientzia eta letrak lantzeari emanak. Jarduera intelektual itzela garatu zuen alor anitz bezain desberdinak aztertuz. Gipuzkoako bazter guztietara heltzen saiatu zen, batzuetan gogo jardunak predikatzeko edo mojaetxeak erreformatzeko, beste batzuetan hizkuntza datua jasotzeko, bestetan berriz Hernaniko herriaren eskubideak defendatzeko aldundiko agintarien bidegabekarien aurka. Bere autobiografian dion moduan, berak esaten du, etengabe nabil beti lanean, 1000 eginkizun desberdin eta anitzetan. Garai hartan idatzi zituen beste lan askoren artean Gipuzkoako koreografia di Gipuzkoa, 1754an. Eta hil baino lehentxeago autobiografia edo autoapologia bat, ez batere bere bertuteak eta lorpenak airatzeko, baizik eta bere anaia jesuiten irainei eta laidoei erantzuteko. Amigo de fiestas eta fraile descocado inada jesuitatzat jotzen baizuten bere lagundiko kideak. Ez zuen arnaz lasairik hartu azken egunen arte. 76 urte zituelarik, 1776ko urtarrilaren 29an, Loiolako etxean heriotzak eraman zuen arte. Garaikide eta jarraitzaile zintzo zituen Kardaberaz eta Mendiburu ondoa zituela. Larramendik ez zuen bere idazlan askorik argitaratuta ikusteko aukerarik izan. Madrilgo zentzura jasan izan baitzuen. Antza denez, haren ideia eta planteamendu politikoak ez zetozen bat garaiko agintariek indarrian zituztenekin. Madrilgo ministroen belarrietara heldu ziren nonbait gure jesuitaren zenbait eskuizkribu konprometigarri zirenean berri. Jesuiten erbesteratze ondoren badakigu politikaz eta bereziki foruez hitz egiten zuten idazlearen zenbait paper Madrilera bidali zituztela. Gainerakoak ordea ahazturik edo behintzat bere horretan utzi zituzten Loiolan. Gurera iritsi zaigun Larramendiren euskerazko produkzioa nahiko laburra da. Gehien bat guk ditugun liburetatik, gehien bat espainolez idatzita daude. Baina ikusirik bizi izan zuen jazarpena eta haren idazlan zenbaiten gutxiespen eta bazterketa, batez ere 19. mende bukaeratik aurrera, nork daki ez ote den geratzen hor nunbaiten galdurik eskuizkribo bat edo beste. Beraz, oraindik aurki dezakegu zeren. Oso harrigarria da, berak
hain euskararen defendatzaile sutsu izan da, ez idatzi izanak gehiago euskeraz. Baina gurera iritsi zaiguna oso laburra da produkzio, euskeraz idatzitako produkzioa. Gehien bat espainolez da. Hemen azalduko dizkizuet euskeraz idatzitako lanak. Hemen dituzuet, bueno. Ez, barkatu. Hemen ez da, bueno, segituko. Beraz, orain ikusiko dugu Larramendiren izaera, bere nortasuna. Larramendiren pertsonalitatea deskribatzeko kalifikatzaile aukeratzerakotan zalantzarik gabe handia hitza hautatuko genuke. Haren garaikide jesuita batek idatzi zuen legez, aita Larramendi gizon itzela eta handia izan zen gorputzez eta animaz, eta bere doain edo ahalmen guzietan. Garaiera handia, eite handia, indar handia, tamaina handia, adimena, ikusmena, entzumena, hizkera, ahotsa, eragina dena handia. Zertzelada batzuk ematearren eta hitz gutxitan labur bilduz esan genezake buru argi eta bizkorra zela. Ikasle, irakasle eta polemista ikuspegietatik begiratuta. Bazan ere menderakaitza boterearen aurrean eta bere ideiak defendatzeko orduan. Eta berak idatzi zuen. Ez elizak, ez aita santurik, ez enperadorerik, ez erregerik, ez kantzelaritzarik, ez kontseilurik, ez eta denak elkarturik, ezin gaituzte behartu itxuan men egitatezko gauzetan. Politikan eta ekonomian, gai horietan utzeginkorrak baitira eta erratu daitezke, nahi gabe ere. Hori berak idatzi zuen. Umoretsua eta adarjole aparta zen, Madrileko diarista eta historialarekin izan zituen eztabaidetan ongi baino hobeto erakusten duten bezala. Bestalde, ekintzaile nekaezina. Aintzakotzat hartzen dituen auzi guziak pasioz eta ausardiaz defendatu zituen bururaino. Diplomazikeria eta koipekeria baztertuz. Kritikek ez zuten kokiltzen eta bidegabekeriaren aurrean sutsuki asaldatzen zen. Baina ororen gainetik herri baten partaide izatearen kontzientzia garbia zuen. Eta alegin guztiak bideratu zituen herri hori arerioen aurrean defendatzen. Herri horren lurra, jendeak, foruetan gauzatzen diren eskubideak, eta batez ere hizkuntza, euskara. Bere herriarekiko zuen maitasunak ez zuen alare itxutu. Eta ahoan bilori gabe herrikideei aurpegiratzen zien haien epelkeria eta batasun falta euskaraz idatzitako hitz hauek erakusten diguten bezala. Eta irakurriko dizuet, hau bai berak euskaraz idatzi zuen. Bere herrikideei buruz haieri zuzentzen zaie eta esaten die. Lo daude erne behar duten guziak, zorrak eta gorrak, hotzak eta motzak, motelak eta gatzik bageak dirade. Eta honesek suminduan nauka ezin gehiagoraino. Eta gaitzen du, baldin elkar hartzen bagendu guziok, non da ordea elkarte hori? Beraz, jadanik garai hartan, euskaldunok ez ginen oso, ez ginen bat egoten. Eta berak hori, naiz eta oso zutsuki defendatu bere herria eta bere hizkuntza, ikusten zuen bere herrikideak ere nola ziren, eta etzun arazorik izan hori salatzen eta herrikidei hori esaten. Beraz, honekin bukatzen dugu Larramendiren biografia eta izaera. Eta orain pasako naiz, ditugu, bere lanak ikusi nahi badituzue, Salamankako aldian argitaratutakoak, hor dituzue.
Gero, bizialdi horretan halaber idatziko du de la antigüedad y universalidad del Vascontza en España, eta hain zuzen bere obra nagusia bi dira, bat gramatika, eta hau da lehen gramatika publikatua zen. Honen aurretik izan ziren beste gramatika, baina ez ziren behin ere argitaratu. Hau da lehendabizikoa argitaratu zena. Eta bigarren obra nagusia izan da bere hiztegi hirueleduna. Espainola, euskera eta latina. Eta bi lan hauek dira benetan ikaragarriak. Hauek dira beste lan batzuk, eta bukaera izan da autobiografia. Gero itzingo dugu liburu horretaz ere. Eta liburu horien mamiaz, idatzi horien mamia batuta daude Jose Ignacio Telletxea Idigorazek egintzun lan ikaragarria, lan bilduzun eskuizkribo asko aurkitu zituen, eta berak Joantzan Gizaldian argitaratu zizkigun 4 liburu hauek, eta hor daude batuta Larramendiren orain arte iritsi zaizkigun eskuizkriboak. Beraz, berak bere bizirik zegoela oso gutxi argitaratu ziren. Baina, adibidez, hiztegia eta gramatika horiek ikusi zituen argitaratuta. Horren, beraz, pasako gera, euskararen egoera zuek uler dezazuen pixkat ze bizi izan zuen Larramendik bere garaian, nola ze egoeretan zeon euskara. Orduan, hor ikusiko dugu alde batetik egoera soziolinguistikoa, zeintzuk hitz egiten zuten euskaraz eta zeintzuk ez, eta bestaldetik hezkuntza sistema eta elizaren jarrera euskararekiko. Orduan, lehen mapa honetan ikus genezake euskararen hedadura geografikoa mendez-mende murrizten joan dela. Eta are gehiago 18. mendearen geroztik batez ere hegoaldean. Iparraldeak mantendu du ia 20. mendera arte bere eremu geografikoa, baino hegoaldea ja ikusten dezue nola juntzan pixkanaka murrizten. Beste mapa honetan ondo ikusten ditugu euskararen eremu zabalena eta gaurko Euskal Herriaren mugak. Esaten dugunean ikusten dezue oso zabala da, ia Bordeleraino dijoa eta Pirineoa. Euskarari ez da noski gaur egun hitziten dugun euskara. Da gure aintzinako euskara, baino eremu euskalduna zen. Hizkera berdina, zeren hizkerak evoluzionatu egiten dute mendetan zehar, baino euskara hitziten zen, eremu gris horretan ikusten dezuen, zabal horretan. Eta gero ikusten zuen, ondo marraztuta gure gaurko Euskal Herriaren mapa. Baino gero ikusiko dugu, gaur ere euskararen muga ez dago mapa geografikoan, muga geografikoetan. Hau da, 18. mendean euskarak zeukan hedadura. Orduan ikusten dezuenez, Bizkaian, mendebaldean, Bilbotik sortalderantz euskalduna zen, naiz Bilbon gaztelera izan nagusi, jadanik. Arabatik hasten bagera hegoalderantz Gasteiztik beherago eta ekialdetik Langraiz pareraino, eta mendebalderantz Agurarineraino heltzen zen. Gipuzkoa oso-osorik harrapatzen zuen euskal eremuak, eta iparraldean Baionaraino iristen zen euskal mintzaia.
18. mendearen hasieran, Borboniarrak agintera heldu zirenean, politika linguistiko berri bat ezarri zuten martxan. Zeinari esker, gaztelerari bultzada eman eta beste hizkuntzen erabilpena galarazten zen bai gai politikoetan eta bai edozein egitora sozialetan. Ipar Euskal Herrian berriz, 16. mendez geroztik, frantsesa zen hizkuntza ofiziala eta bakarra. Eta gerora, frantsesez iraultzaren eraginez, bururaino eramango zuten politika linguizidio hori. Gaur egun arte, noski, eta gaur egun segitzen dute. Egitura soziolinguistikari erreparatzen baldin badiogu, konturatuko era, klase popularrak herri xeia euskaldun hutsa zen gehien bat. Hala nola, Larramendi berak, bere koreografia de Gipuzkoan esaten digun, hutsik euskaldun zirenen gehiengoa Gipuzkoan zegoela. 4tik 3 ez omen zuen gaztelerarik ulertzen. Erberadun hiztunak berriz, elizgizonak, jende ikasia, saldunak, gaztelan ezitakoak ziren. Eta gaztelera kaskar zutenak herri eta auzoetako alkate, kargodun, merkatari eta dendariak omen ziren. Datu hauek Gipuzkoari dagozkie, baina gauza bera esan daiteke euskara bizirik gordetzen zuten beste euskal lurraldetan ere. Ondorioztatu genezake, beraz, euskara gaur arte iraun badu, ahoz-ahoko tradizioari, belaunaldiz belaunaldiko transmisioari esker izan dela. Larramendik dioskunez, klase gorenen hizkuntza gaztelera zen. Eta klase goren hauek elezgizun, lurjabe, saldun eta burges klase berriak osatzen zuten. Hezkuntza sistema eta elizaren jarrera euskararekiko ikusiko dugu, euskara eta hezkuntza hurrengo mendera arte ez da ezagutzen inongo legedirik irakaskuntzari dagokionez. Eta horren bestez, jende analfabetua da nagusiki. Kaligrafia eta kristau ikasbidea dira garai hartako ikasgairik garrantzitsuenak. Eta azken hau da, euskaraz ematen den gai bakarra, beraz, doktrina. Halere, bada euskara eskolatik baztertuko duen lege edo ordenantzarik. Aurkitu dira, adibidez, Aiako herrian bat, azaldu da dekretu bat, zeinak esaten duen, euskarara itzuli dut, agindu zorrotza emango du maisuak ikasleak euskaraz inoiz ez dutela hitzik egingo gaztelera baizik. Eta agindu hori zehazki bete dadin, eraztuna erabiliko du. Larun batero jakingo du nork daukan eta zuzenean zigortuko du eraztuna daukana. Hori da 18. mendeko agindu bat Aiako herrian. Beraz, ja garai hartarako zigortuta zegoen eskoletan euskaraz hitz egitea. Kristau ikasbidearen kasuan, herritarren hizkuntza soilik erabiltzen zen ipar zein hegoaldean, eta jende xearentzat euskaraz irakurtzeko aukera bakarra kristau ikasbideak eta otoitz liburuek eskaintzen zuten. Elizaren aldetik, hizkuntza aukera hau ez zegoen helburu linguistikoei lotua. Erlijioa herrian zabaltzeko biderik erosoena zelako baizik. Horrek ez du kentzen zenbait elezgizonen euskal zaletasuna. Nola nahi ere, aitortu beharra dago, Elizaren jokabide hori funtsezko euskarria izan dela euskararen iraupenerako. Beste erakundeen axolagabekeria eta jasarpenarekin alderatzen baditu. Garai horretan Euskal Herrian idazten zen literatura gehiena erlijioarekin zerikusia zuen. 16., 17. eta 18. mendeetan literatura autoreen arteko 90% apaisak ziren. Eta garai berdinetan, Frantzian adibidez, 6% zen bakarrik. Beraz,
Euskal Herrian literatura Eliz Gizonen eskutan zegoen. Eta noski beren literatura gaia erlijioarekin zerikusia zuen. Beraz, honekin bukatzen dut euskararen egoera garai hartan, eta hoa pasako bera, gure Larramendiren abertzaletasunaren grina edo zera. Gatozen beraz gure gaurko gaira eta ikus dezagun nolatan izan zen Larramendi Euskal Abertzaletasunaren aitzindaria. Larramendi apologistatzat zeratu izan da, izendatu dute beti apologista. Apologista izenari zentzu pejoratiboa gutxiesgarria emaz ohi zaio. Kausa baten defentsa edo goraipamena egiterakoan maiz neurriz gorako argudioak erabiltzen baitira. Larramendi ere ez da libratzen joera hortatik. Beraz, zera. Euskara goraipatzen du nola ez, beste apologistak bezala, eta adibidez deskribatzen du euskara esanaz doinu gozoz osatutako mintzaira, filosofiko eta logikoa auzokoekin alderatuta, eta Iberiar penintsulako jatorrizko hizkuntzatzat ere hartzen du. Horrez gain, hainbat etimologia xelebre ematen ditu inguruko hizkuntzak gaztelera, frantsesa, italiera, latina eta grekoa barne euskararen eragina izan dutela frogatzeko. Hala nola, adibidez, grekarazko erotismo, eros, Larramendik esaten du, erokeria hitzetik etorriko litzateke. Frantseseko maison esaten du, maiz gehi on izango litzatekela etimologia. Gero esaten du, potare, potus latinetik, latinez edan esan nahi duena, euskerazko potoa hitzean izango luke jatorria. Potoa izaki tabernetan ardoa neurtzeko erabiltzen zen neurri gailua. Eta nik izaten dut, agian poteoare hortik etorriko zaiguna. Baina hori Larramendiren zerak dira. Pentsatzekoa da Larramendik berak ez zituela sinisten ere, hartzen bere asmakizun horiek. Askotan, ataka batetik ateratzeko baliatzen zituela edo bere aurkariez trufatzeko zuzenean. Bere hiztegiaren prologoan aditzera ematen digunez, Espainia berba euskerazko Espainiatik datorrela diolarik. Eta berak esaten zuen, idatzi zuen bere hiztegiaren prologoan. Aitortzen dut, barrez lertzen naizela, pentsatu utzarekin hau dena entzutean diaristak soin kopeta ilun jarriko dire. Beraz, berak ere bazekin, baino, oso adarjolea zen eta batez ere defendatu indartzun. Bere burua eta hizkuntza eta herria eta orduan, horrelako gauzak. Eta nork esango zion gainez, etzela egia. Bere etimologiak etzirela egiazkoa. Inork ez zintzion kontra egin, beraz, berak bote egiten zituen. Alta jakin badakigu bere ama hizkuntza handiesteko Larramendik erabilitako argudioak beste hizkuntzetako apologistek erabiltzen zituzten antzekoa direla. Frantsesak adibidez Port-Royaleko gramatikan esaten dute gure hizkuntzak ez du parekorik, edertasun eta dotoreziari dagokionez. Eta beste gazteleraz ere Manon de Txaide idazleak ere idatzizun espainolari buruz, ez dago eta ez da izan lenguaiarik geurea gainditu duenik, hitzen oparotasuna eta estiloaren estitasunari, ez eta ere bere izaera xamur, leun, atsegin eta baratzari dagokionez. Beraz, hizkuntza denetan egon dira apologistak, bakoitza bere hizkuntza defendatu duen. Larramendi beraz apologistatzat estigmatua izan da, baina izan da estigmatizatua, beraz gutxietzita. Eta Villasante, Sarasola, Micheleraren ahotan
Eta aurpegiratu diote bere lana euskararen defentsari lotuagoa izan zela haren erabilerari baino. Eta ni hor azaldatu naiz, jarrera horrekin, zeren adibidez Michelenak esaten du, haren helburu nagusia arrotzen aurrean hizkuntza defendatu eta justifikatzea izan zen, eta ez bertakoen erabilpena zaletzea. Nik uste nahiko lan intzula jadanik defendatzen, zeren lanasun hori egiteko. Orduan bai, katxak gabeziak baditu, eta, Michelenak aurkitu dizkio, bai. Baina jakin behar da, hizkuntzaren apologistak egoera historiko eta politiko berezietan azaltzen direla. Izan daiteke, estatu zentralista baten sorrera, hizkuntza nazionalak elementu elkartzaile direlarik, Espainia eta Frantziaren kasuan bezala, edo herri baten identitate eta legeak mehatxatuak direlarik gure kasuan bezala. Larramendirentzat mehatxu hori begibistakoa zen, eta biziki kezkagarria zitzaion. Horren bestez, apologiak beharrezkoak suertatzen dira hizkuntza baten une historiko batean. Eta gurera etorriz gogoratu behar da, euskararen desmitifikadore eta apologisten aurkako asko, maiz aurre iritziek eta beren berezko interesek eraginda edota ideologia nagusiek bultzatuta jokatu dutela. Unamunoren kasua esaterako oso adierazgarria da zentzu horretan. Beraz, ezin diogu ezer aurpegiratu Larramendiri maila horretan. Ezat iruditzen beraz zuzena denik apologisten akatsak aipaitzea gaur egungo ezagutza eta ideietan oinarrituta. Batez ere, haiek aitzindari lana egin baitzuten bide berriak urratuz. Baina, guazen ikustera zer defendatu zuen Larramendik. Zutxuki eta noren aurrean, edo hobeto zen da noren aurka. Lehenik eta behin bere hizkuntza, euskara. Eta halaber bere sorterria, haren jendeak, ohiturak, erakundeak eta legeak. Noren aurka defendatu zuen hori dana. Ukaezina da gure gizonaren polemika eta eztabaidarako zaletasuna gogor egin behar izan baitzun alde batetik bere garaiko euskararen eta euskaldunen kanpoko etzaien aurka. Eta bestetik etxe barrukoen axolagabekeriaren aurka. Larramendik euskararen etxai amabratuak ziren garaiko Espainiako diaristak eta apologistak zituen jomuga. Zeinek kalifikatzaile hauek erabiltzen zituzten euskara eta euskaldunen aurka. Asna nación, lengua bárbara e incapaz de cultivo, bizkainos burros, eta bar, pasatzen ditut haien kalifikatiboak. Bere hiztegiaren prologoan gogoratzen digu gorroto hori aspaldikoa zela. Eta idazten du, jakin behar da, orain dela 669 urte, zein antzinetik datorkiela gaztelarrei euskararen aurkako irudupen okerra. Garai haietan jadanik gure lenguaia txartzat baitzuten. Beraz, berak, 18. mendean jadanik esaten du, askoz ez lehenagotik zetorrela gaztelarren jarrera oldarkor hori euskararekiko. Bide batez euskaldunen aurka ere. Halere, ez ziren bakarrik kanpoko erasoak Larramendiri euskararen aldeko grina eragiten ziotenak. Etxe barruko zabarkeria eta axolagabekeriak ere sumintzen zuten. Eta hau euskaraz idatzi zuen, baina ez bide du euskara gaixoak, are bere etxapean ez adizkide bihotz honez nahi dionik. Ta argatikan daude guziak hain geldi, hain isil, eskuak tolesturik, naiz bestu eta itxuskitu desatela, naiz darabiltela oinen azpian. Beraz, oso
argia zen eta ikusten zuen bere etxe barruan ere bazirela euskarari gutxienez jaramonik egiten ziotenik. Eta usten ari zirenak galtzea. Beraz, bizatitan zera banatu dut orain bere lana, bere aitzindari lan hori, zuzen, hizkuntzaldetik eta sorterria. Hizkuntzan lehenengo esan dizudan bezala ekarpen oso baliagarriak egin zizkion euskerari. 1729an lehen gramatika eta 1755an hiztegi hirueleduna argitaratuz. Lanok eta beste anitzek ere berez duten garrantziaz aitortzeaz gain interesgarria deritzogu ezagutzea zein motivazioz akulaturik idatzi zituen Larramendik eta zein ideietan oinarriturik. Ikusiko dugunez, ez zituen burutu helburu akademizista edo intelektual huts batek bultzaturik. Baizik eta batez ere, bere hizkuntza eta herriaren alde zituen atxikimenduak eta pasioak adoratuta. Mugiarazten zuten sentimendu horiek, hizkuntza eta herriaren defendatzaile sutsua izatera eraman zuten, Euskal Herriaren identitatea eta legeak mehatxatuak ikusten baitzituen. Apologista teorizatzaile hutsa izatetik, hizkuntzalari pragmatikoa izatera igaro zen. Hots, hizkuntzaren sistematizazio eta normalizazioaren alorrera. Euskara hizkuntza osoa dela frogatu ondoren, haren analiziari ekin zion gramatika idatziz. Eta berak idatzi zuen gramatika horren prologoan hitz hauek idatzi zituen. Espainolez, baina nik itzulin ditut euskerara. Hain azterketa korapilotzua egitera bultzatu nauen bulkada, ez da bakarrik izan gure hizkuntza goratzea eta ilustratzea, eta bide batez aberriari ospea ematea. Nire izaerarekin lotuago den beste akulu indartsuago bat baizik. Hain zuzen, lan honek euskararen herri osoari ekar dakioken onura eta baliagarritasuna. Bertan hizkuntza hori beharrezkoa da, jende arruntari erromantzeak ezer gutxi balio baitio. Beraz, berak egintzun lan hau, bere herrikidei laguntzeko beren hizkuntza menperatzen. Gramatika eta hiztegia. Hiztegia eratu zuen garaiko hitzak, orduan, bere lan linguistika oso moderno izan zen. Gaur egun ere, era horretan egiten dira hiztegiak ere. Bueno, maila batean esan ere. Hiztegia eratu zuen garaiko hitzak jasoz eta lexikoa aberastuz hitz berriekin eta beste hizkuntzetatik hartutako maileguekin. Bere hiztegiren prologoan dion bezala. Esaten du, orain, beraz bere garaian, euskara beste egoera batean dago. Eta edozen zientziaz edo arloz hitz egiteko moduan. Eta une aproposa dugu hau, orain arte izan ez dituen hitz egokiak bilatzeko. Beste hizkuntzetatik mailegatuz edo asmatuz edo bere erro aberetsetatik eratorraraziz. Beraz, oso planteamendu linguistiko modernoa da, Larramendirena maila horretan. Baina Larramendik hizkuntza zuen ikuspegia ezen mugatu eremu zientifiko tekniko soilera. Hizkuntza fenomeno sozialtzat hartu zuen. Hau ez dut, barkatu. Hizkuntza fenomeno sozialtzat hartu zuen. Haren aburuz, hizkuntza ez da norbanakoaren gaitasun soila. Komunitate geografiko eta etniko batena baizik. Nazio edo etnia identifikatzeko baliabidea. Gure kasuan, antzinako jatorriaren bermea, fenomeno bereizlea. Hizkuntza nazio identifikatzeko tresnatzat hartuz, are urrunago joan zen, eta komunitate linguistikoan oinarrituz, nazio aske baten sorrera defendatu zuen. Hitz hauek erabili zituen.
Ze arrazoi dago Euskal Nazioa ez dadin izan nazio bereizi bat, berezko nazio bat, beste gandik askea eta independentea? Hizkuntzagilek latina, greziera, hebreera, arabiera eta beste izan zuten bakoitzak beren berezko nazioa eta beraiek gobernatua, beste hurbileko edo urrutiko nazio baten menpe egon gabe. Gaur egun, hizkuntza biziek independentzia eta salbuespen bera dute, frantsesak, espainierak eta gainerakoak bezala. Beraz, zergatik euskarak hizkuntza bizia eta beste edozein baino biziago izaki, ezin ditu ikusi bere euskal hiztundenak elkarturik eta batuta nazio bakar baten baitan askea eta beste hizkuntza eta nazio batengandik at galdetzen du. Ikuspegi honetatik hainbat ondorio eratorri zituen. Euskaldunok gure hizkuntzan hitz egiteko eskubidea dugula. Eta erdaldunek euskeraz zuzendu behar zaizkie euskaldunei. Eta hau idatzi zion Aita Mendibururi gutun batean euskeraz esaten zuen. Esan da lotsagarri hitz egiten behar digutela euskaldunak Euskal Herrietan, ez guziok dakigun hizkuntzan, ez gure herriko gure gurasoen hizkuntzan, baizikan gaztelauen hizkuntza arrotzean, galdera egiten du, jadanik. Zoaz ordu gaiztuan hemendikan, eta urrengoan jakin ezazu nire euskera eta nire erara hitz egin behar didazula, eta ez nik zuri erdera erbesteko arrotz hori. Hori izaten die espainol hiztunei. Horrez gain, haren iritziz euskaldunok ez daukagu zertan espainera ondo jakin beharrik. Espainolek frantsesa ondo jakitera behartuta ez dauden bezala. Esaten du, guria euskera dela, eta bueno, ez dakagu. Euskara traba dela espainera ondo ikasteko diotenei, erantzuten die espainera traba dela ere euskera edo aide ez den beste edozein mintzaira ikasteko. Beraz, hizkuntzak maila berdinen ezartzen ditu. Bere iritziz desberdintasun bakarra bakoitzari jartzen zaion arretan eta ematen zaion prestigion datza. Baina ez hizkuntza desberdinak direlako batzuk beste baino gehiago, ez. Bere herrikideen utzikeria deitoratu zuen, hori ere esan dizuet leheno. Eta esaten zuen, euskaldunek ez duten beren hizkuntza balio etxi. Herrialdean bertan baztertzen dira berau babesteko eta haren finezia deskubritzeko baliabideak. Deitoratzen da, benetan minduta dago bere herrikideen jarrerarekin ere. Beraz, ikusten dezuenez oso diskurso moderno, gaur egun esan ditzazkegun gauza berak esaten ditu. Beraz, errepikatzen ari gera, gizaldiz gizaldi, garai hortatik behintzat, gauza berak errepikatzen ari gera hizkuntzari buruz. Beste gauza oso modernua zen, euskararen aldarrikapen erabilpena aldarrikatu zuen gizarte alor denetan. Eliza, irakaskuntzan, administrazioan, epaitegietan eta bar. Hots, hizkuntza nazional bati dagozkion funtzio orotan. Eta esaten zuen, beharrezkoa da, berak esana, medikuak eta zirujauak, eta epaitegian abokatuak eta prokuradoreak euskaldunak izan daitezen auzilari denak edo gehienak uler, harta eta zerbitza ditzaten. Beraz, gaur egungo rebendikazio berbera. Bere garaiko egoera soziolinguistikoa deskribatzen digu. Esaten du, hemen gazteleraz irakasten da, irakurtzen eta idazten. Eta gainera aurrei debekatu egiten zaie inongo arrazoirik gabe euskeraz hitz egiteagatik. Hitz egitea. Eta horrez gain,
gaur egun egoera diglosikoa izendatzen dugun hori, oso hitz modernoa da, baina berak egoera hori salatu zuen jadanik. Eta esaten zuen, espainera lengua reinantetzat hartu zuen. Egoera diglosikoa esan nahi du, hizkuntza batek bestiak menperatzen dula. Eta jadanik orduan esaten zuen, espainolak lengua reinante zala, beraz, bestea menperatzen zula. Euskaldunak gaztelarrekin zituzten harremanetan espainola zenez hizkuntza menperatzailea. Eta esaten zuen, orain laino gaztelar batek euskerazko hitz bat entzuterakoan arbuiatu ez ezik mespretxatu egiten du ere. Zarpaltzat hartuz eta gorrotatu eta nola ez uko egiten dio euskera ikasteari. Ez dira gaurko hitzak, orduko hitza dira. Beraz, orain, pasako naiz, orain arte itzin dizuet nola defendatu zuen hizkuntza. Ze ikuspegi zuen hizkuntzari buruz, zeintzu ziren bere ideia linguistikoak ikusi dugu. Uan ikusiko dugu nola defendatu zuen sorterria. Beraz, hizkuntzaren aldeko borrokarekin estuki lotua dago Larramindik egin zuen lurraldearen defentsa. Gipuzkoarra ezaki bere jakin mina eta interes grina lehenik eta behin Gipuzkoara zuzendu zizkion. Baina ez ikuspuntu probintziano bat bultzaturik. Gipuzkoa Euskal Nazioaren atal gisa ikusten baitzuen eta beste probintzien maila jartzen zuen. Koreografia de Gipuzkoa eta sobre los fueros de Gipuzkoa liburuetan aurkituko ditugu batez ere Gipuzkoari buruz idatzitakoak. Eta konferentziaz izeneko lanean berriz bere ideia politikoen bilduma. Kanpoko oldarraldearen aurrean, bere lurraldearen defentsa ezinbestekoa iruditu zitzaion eta horrela zioen. Ikus daitekenez, konferentzia hauek apologetikoak dira. Ez dira idazki eta paperen aurkakoak, gure etsai aitortuen esan eginen aurkakoak baizik. Gipuzkoako aintzinako askatasunaren eta haren salbuespenen apologia dira, errugobia izanik ere, bortizkeria, tratu txarra eta indarkeria baliatuz ura lotu eta kateatzeko duten nahiaren aurka. Beraz, foruak defendatu zitu, garai hartan foruak ziren gure askatasunaren oinarria. Ozenkizion foruak ez zirela koroak emandako privilegioak, berezko eskubideak baizik. Eta bi motako foro edo eskubide berezi zituen. Batzu, alde batetik zeuden jatorrizko foruak. Hasiera-hasieratik inork eman gabe herriaren sustrai eta borondatetik sortu eta garatu zirenak. Eskubide hauek ukaizinak dira, Larramendirentzat. Eta bestalde daude tarteka eta historian zehar koroak eskerronez lurralde bati ematen dizkion botere zatiak lirateke hainbat foru arau. Eskubide hauek berriz alda daitezke konbenentziaren arabera, baina batzar nagusien erabakiaren ondoren eta ez inolaz Gazteluko erregearen ekimenez. Beraz, naiz eta aldatzeko eskubidea eki, ezin ziren aldatu batzar nagusiaren baimenik gabe. Beraz, oso argi zituen gauzak Larramendik politikoki ere. Emango dizkizuet bi adibide edo iruztak izan dituten, ikusteko garai hartan ja nola eskubide horiek hasi ziren murrizten, Espainiar aldatik. Zeren Espainiak borboiak zeuden agintzen, eta ja absolutismoa sartzen ari zen Espainian bertan ere, eta zentralismoa. Orduan, aipatuko dizuet aduanen auzia, adibidez, ordura arte aduana Ebro ibaian zegoenez eta foruak hala bermatuta, Euskaldunek askatasun osoa zuten erosteko eta sartzeko zergarik ordaindu gabe. Baina 1717an errege agindu baten bidez, aduanetxeak Bidasoa eta Bizkaia eta Gipuzkoako portuetara eraman zituzten kontrabandoaren aitzakiarekin.
Euskaldunak neurri horren aurka altxatu egin ziren. Eta Larramendik gartxuki defendatu zituen esanez kontraforu baten biktima zirela. Eta argudio hau erabiliz. Herri azke batean, azke denez ez dago kontrabandorik. Beraz, etzeon inungo arrazoirik Larramendirentzat aduana horiek muga hori aldatzeko. Baino, Madridetik etorri zan agindua eta hala egin zen. Adibidez, beste menpekotasun ezaugarria izan zen soldaduzka inposatzea. Ordura arte Euskaldunak etzakaen soldaduzka egin behar. Eta beste adibide bat, hau ere, Karakaseko Gipuzkoar Errege Konpainia garai artekoa zen, eta haren egoitza eta izen aldaketa. Egoitza eta izena zuen Karakaseko Gipuzkoar Errege Konpainia aldatu egin zuten Madrilen. Eta egoitza Gipuzkoan izatetik Madridera eraman zuten. Eta horrek Larramendi ozenki salatu zuen gertaera hori, adibidez, horrek. Eta berarentzat Gipuzkoaren aurkako zigortzat hartu zituen erabaki horiek. Garai hau da, hain zuzen, argien mendea. Deritzan garai horretan zabaltzen joan ziren ilustrazioko ideiak, Europa osoan. Gizaldi bukaeran frantses iraultzari bidean egingo zioten, ideia horiek hain zuzen. Larramendik gertutik jarraitu zituen mugimendu horiek denak. Jakinik Euskal Herrian ere eragina izango zutela. Eta beti bere ikuspegia zen, oso gizon irekia zen, kultua, Europan gertatzen danataz enteratzen zen, baina beti bere ikuspuntu hori eramaten zuen bere herriaren ikuspegira. Eta beti neurtzen zuen, onuragarria zen edo ez bere herriarentzat. Eta orduan, Larramendik gertutik jarraitu zituen mugimendu horiek jakinik Euskal Herrian ere eragina izango zutela. Preseski, bea bizi zen tokitik oso hurbil Azkoitian, 1704 sortu zen ideia horien defendatzaileak biltzen zituen Euskal Herriaren adiskideen elkartean. Baina, berdintasun itxutzat jo zuten Larramendik, todos somos iguales, denok berdinak gara, lelopean zabaltzen ari ziren ikuspegi berriak. Politikoki zentralismo eta absolutismora zeramaterako. Eta horren aurrean bere herriaren nortasun eta historia bereziak aldarrikatu zituen. Desadostasuna ezen hainbeste ideia beraioengatik, haien ondorioengatik baizik ikusten baitzuen gure lege zaharraren aurkakoak zirela eta foruen deuseztapena zekartela, hitz batez gaztelarekiko menpekotasuna. Beraz, ideia horien hanka azaldu zen, baina beti ikuspegi horrengatik. Ikusten zulako zirela onuragarriak Euskal Herriarentzat. Eta horren horrean, menpekotasun horren horrean, erresistentzia eskubidea aldarrikatu zuen. Gaztelako erregeak Euskal Probintziekin adostutako ituna 1200 urtean sinatu zen Gipuzkoarekin adibidez. Hausten bazuen, itun hori, erregearen aurka altxatzeko zilegitasun osoa genuela zioen Larramendik. Eta altxamenduaren urratsak markatu zituen. Lehenik pase forala aplikatuz. Injustizia eta legea ustea agintzen duen erregeak errege izena galtzen du eta tiranoarena geratzen zaio. Kasu horretan, desobeditu egingo zaio agindua bete gabe, naiz eta errespetatu haren manuak eta isiak. Hau da, obeditu eta ez bete. Beraz, pase forala. Baina erregeak aurrera egiten bazuen eta armen bidez erasotzen bazuen bere aginduak betearazteko, orduan zilegi zitzaien Gipuzkoarrei armen bidez defendatzen. Kasu horretan, Gipuzkoak erregearen aurka borrokatu ahal izango du, bere burua defendatuz ez erasora joz, defendatzaile hutsak izaki eta ez oldartzaile. Urrunago juntzen,
erresistentzia eskubidea hortik harago juntzen, eta momentu batean ere defendatu zuen lurralde sezessioa, beraz, apartatzeko eskubidea. Eta iradoki zuen, esanaz, gaztelarentzat hain buru uste eta korapilo handien iturria baldin bazen Gipuzkoa, hipotesi modura zera iradoki zien gaztelarrei. Bere izezazue Gipuzkoa zuen galik. Beraz, zuek egintzazue, bere izketa. Guk ez dugu egin, zuek egintzazue, hain gaiztua baldin babea eta hain ardura gabeak eta hain korapilotxoa zuentzako, utz gatzaizue. Banandu zaitezte gu handik. Zan esateko era, beste gu banandu behar ginela. Eta horrek garamatza, oso aurrera juntzen. Orain arte ikusitakoari reparatzen badiogu, hots Larramendik egiten duen foruen defentsa, aipatzen dituen jatorrizko askatasuna, koroarekin libreki adostutako aldebiko ituna eta honen hausturak ekar litzakeen ondorioak, nahiko gai iraunkorrak dira euskal historiografian. Erresistentzia eskubidea eta sezessioa bera ere ez dira nozio guztiz ezezagunak ordu arteko euskaldunentzat. Baina Larramendi are urrunago joan zen bere burutazioetan. Euskal Herriaren eraketa eta estatus berri bat proposatuz. Sobre los fueros de Gipuzkoa obrako konferentzietan garbiki azaltzen digu bere nahia edo ametsa. Eta horrela esaten digu, ze arrazoi dago Euskal Nazioa, hots, Espainiko jatorrizko biztanleria ez dadin izan nazio berezia, berezko nazio bat, nazio aske eta independente bat, galdera. Nazio horren oinarri eta zimendu batzailea euskara izaki, hain zuzen ere. Eta esaten du, zergatik beste edozein hizkuntza bezain bizia eta bizitasun handiagoko euskarak ez lituzke ikusiko euskaldun orok nazio aske bakar batean elkarturik eta baturik, beste hizkuntza eta nazioetatik libratuta eta askatuta? Bigarren aldera. Zalantzarik balego ere, nazio horren mugak zehazki markatu zituen. Handik gizaldi bat baino beranduago Sabino Aranak Euskadi izenpean zehaztuko zituen berberak. Esan zuen, zergatik 3 provintzia Espainian, Gipuzkoa, Araba eta Bizkaia, eta zer esanik ez, Nafarroko erresuma. Gaztelaren mende egon behar dute, eta beste 3 Lapurdi, Zuberoa eta Baxe-Nafarroa Frantziaren menpe. Batzuekin eta besteekin bat egin dezagun, Pirineoko provintzia batuen izeneko nazioa osatzeko. Galdera hori denak idatzita lagazizkizgun Larramendi aintzindariak. 3 mende geroago gai izango ote gara erantzuna eman eta amets hori gauzatzeko, da nire galdera. Eta honekin bukatzen.